Kaixo, ongietorriak bakarrik edo biren saiakera berriontara. Gaur aurreko batean saiakera gintzen moduan. Bueno, gaur lasarte horiako Euskaren maratoiaren inguruan hitz egingo dugu. Zortzikoteko bi kiderekin. Eta, bueno, pues, ea zemoz ateratzen den. Kaixo Jose Mari, kaixo Enara. Gabon bioi, eta ikusten nahi zareten guztioi. Bueno, aurkeztu zuen burua azteko, zuen burua baino, zer da zortzikotea, zer da Euskararen maratoiko zortzikotea, eta Bueno, zaharrenean nahi zenez, ni hasiko naiz igual izketan. Lasartegiako lehen maratoia 1986 urtean burutu zen Lasarte horian. 86 baino pixkat lehenago, bazegoen Lasarte horian, Lasarte horia berreuskaldundu dezagun Euskara talde bat, ekintzaiez osatuta, Euskararen aldeko ekimen ezberdinak burutzen zituena. Batez ere, ikusten ziren gauzen inguruan kale izendegia euskeraz jartzeko, autobusen letreroak eta bestelakoak ere euskaratzeko, eta horrela hainbat ekimen burutzen zituen. Eta orduan, udala ere ez ginean oraindik, 86an sortu zen Lasarterako udala, eta behin-behineko udaletxe bat bazegoen, eta hor ere, azpibatzorde bat bazegoen Euskararena, eta hor, Lasarte horia berreuskaldundu dezagun Euskara taldekoak, eta, bueno, hor elkartzen ginean ere, tartean sagardo, txorixo, eta alako lagun giro batean, ez? Eta, bueno, horrela sortu zen, behin Euskararen maratoia burutzeko ideia eroa, ez? Agustin Mujika eta Kolok ekarri zuen paper bat, margotuta, oholtza bat zegoen bertan, kanpin denda bat, mikrofono bat, 8 aulki edo pertsona, eta nik uste hausnarketa egin genuela, ez? Zenbat euskaldun bizi ginean ere Lasarte horian ez genekien, kalean bat edo beste agurtu, batez ere gaztelera zen nagusi gure herrian, helduen artean eta aurren artean ere, ez? Orduan aurren ehuneko 80ak A ereduan ikasten zuen, bertako eskola publikoetan, ikastola orduan zegoen hartan, ehuneko 21 B eta D ereduetan ariko zen. Eta orduan esan bezala, Lasarte horia oso erdalduna zen, oso erdaldundua bertako kale giroa, eta ez genekin ere zenbat euskaldun ginen bertan. Eta orduan, bueno, pues, paper horren bidez, marrazki horren bidez, Agustin Mujika eta Kolok ekarri zuen ideia, Euskararen maratoia ospatzeko, ez? Erronka bat, oholtza baten gainean, deia luzatu Lasarterako euskaldunei, plazatik pasa, eta larunbata goizeko 8tatik igandean gaueko 12 arte, oholtza gainera etorri, mikrofonoan hitz bat edo beste zerbait egin, bakoitzak nahi zuena eta ahal zuena euskaraz beti ere, eta horrela, frogatu, euskaldunak baginala, eta gainera, bakoitzari pegatzina bat jarriko zitzaion paparrean, ez? Eta hori dena pixka bat gidatzeko zortzikote bat aukeratu zen, zortzikote horretan ziren 4 mutil, 4 neska, euskaldun berriak, euskaldun zaharrak, adin ezberdinekoak, pentsakera edo ideologia ere askotarikoak, eta orduan, hori aurrera eraman izateko, eta lehen urte hartan, 1200 pertsona inguru edo pasazian holtza gainetik, paparrean pegatina jarri, eta hori ze frogatu genuen. Ginela alako euskaldun talde zabal bat Lasartean ere, giro horren barruan, eta hortik aurrera, horren berri izanik, ea kalean ere Euskararen erabilerak gora egiten zuen eta gehiago nabaritzen zen presentzia hori, ez? Eta ariketa hori bombazo bat izan zen, sekulako arrakasta izan zuen, esan bezala 100 milaka lasartearrak parte hartu genuen bertan, eta horrek ekarri zuen, gerora, edizio gehiago burutu
izana, ez? Hasieran 2 urtean behin, eta gerora, suposatzen lankargagatik 4 urtean behin. Baina horrela sortu zen, Lasarte Oriako euskararen lehen maratoia. 40 ordu baietz erronka. Nei ere, bueno, Jose Marik esan duenak inera bat, ados noski, baina aurreko batian komentatzen genuen bezala, da zail txamarra, Lasarte Oria herritik ateratakoan maratoia behar zer dan pixkat azaltzea edo ulertaraztea, eta horren barru noski zortzikotea zer dan, o zer egindakan ere azaltzea, ez? Euskara maratoia, beti esate duen bezala, bizitze ez tezun arte, ez tezun ondo ulertzen zer dan, ez? Esplikatu dezakezu hitzez, festa badala, herritarrongan zer suposatzen duen, ze emozio pizte dizkigun, euskaren alde zelan iten dan, ez dakit, dana alakoa, hitzez albezela esplikatuko duzu. Baina ez dakit zenbataino ulertzen dan benetan, momentu bizitze ezun arte, zer dan benetan euskara maratoia, eta herritarrontzako zer dan, bai momentu hortan, bai gerora, eta bai, beste dozen momentuan ere. Eta horren barruan zortzikotea, nik dakaten rekuerdoagatik, eta ni lehenengo maratoia intzanean jaiota ere ez neon. Orduan, nire zortzikotean irudiare bixar igual diferentea da, eta igual oire komentatu nahi nun, nigo atzen naizela, txikitan gutzako zortzikotea zen, ez dakit nola, aurreko nuen esan, baina zen, Lasarteko momentu hortako famatuk, bezala? Ez, gaur egon famatua da, ez dakit, Lady Gaga, gutzako momentu hortan famatua zen, haintzan eusan ditzaga. Ez, gutzako zian, 8 pertsona, oso rol desberdinetakoak, genero aldetik, adina aldetik, pentsakera aldetik, euskera menperatze aldetik edo, oso perfil desberdinak, baina gutzako zian 8 pertsona, benetan pixutxuak, ez? Gero ia pixat, eldutzen zoazenean, ikustezu 8koteak ere, atzetik antzelan dakan, ze karga dakan, ze zer egin dauzkan, beste modu bat, ulertzik duzu gauzak, ez, baina... Eta nik ere bai bizitzatu dutela, 8koteko kide izatea dela opari bat. Jende askontzako izango da ikusita zelan daun marroia, baina inundik inoare ez dela nik bintzat hola bizi, eta uste 8kotetik pasan gehiengoa ere adosengo dela benetan herriantzat iten dezun zerbait, erabat bolondreski, euskeran aldere noski, baina dela, hoxe, opari bat. Eskaintza hori jasotzea, opari bat dela. Bai, gainera, garai hartan, kontutan hartu behar dugu, batetikan bertako egoera, soziolinguistikoa, eta kulturala eta politikoa. Lasarte Orian, Michelin enpresa asentatu zen, dela urte asko, eta orduan, 4.000 langile izatera ere iritsi zen Michelin, eta orduan, bertan lan egitera, Euskal Herritik, bertatik, barrukaldetik, herri txikietatik, baserritar girotoko etxetatik, etorri zian hainbat euskaldun lanera, baina langile gehienak Espainia aldeko hegoaldetik etorritakoa ziren. Orduan Lasarte Orian bi komunidade oso ezberdinak osatzen zuten, batetikan erdalmundua eta euskaldunena, eta gehiengo oso zabala zen erdaldunena. Eta bi komunidade horiek bazeuden oso bereizita nabarmen gainera, Eta gero, euskal komunitatearen barruan, gainera beste zatiketa bat zegoen, politikoki, Euskal Herri Jeltzaren aldeko pentsakera bat zegoen, edo ezkera bertzalekoa, Orduan, herria, hainbat zatitan zegoen banatuta, eta orduan, azpilan edo sukalde lan handia egin behar izan duzen, adibidez, Euskararen inguruan, Euskararen maratoien inguruan, behintzat euskaldunak ziren bi sektore horiek elkartzeko, eta euskara, orduan egon zitezken ezberdintasun ideologikoak alde batera utzita, erdigunean jartzeko. Eta ahalegin handia eskatu zuen horrek, eta gerora izan da, aintzinderia izan da bidea, eta importantea, Lasarte Oria bezalako herri baterako. Gaur egun egoera beste bat da, garai arteko bi komunitateen arteko zatiketa haiek eta historia dira, belaunaldi berriak etorri dira, haien seme-alabak zirenak eta garenak, eta orduan, momentuotan esan bezala, Lasarte Oria beste bat da, zorionez, Oraingo honetan, bi komunidades, bai esan behar dugu, mundutik etorri zaizkigun, igual 70 herrialdetik gorako
pertsonak eta kultura dauzkagula herrian gaur egun txertatuta. Eta hori dela eta erronka berriak, ez? Baina, bueno, Euskararen maratoiak funtzio oso garrantzitsua jokatu zen orduan, eta funtzio oso garrantzitsua jarretzen du betetzen gaur egun bidean zer eraldatuta. Jandizkiazue galdera batzuk ondo, semaz. Baina, neuzkan, blokeak bezala nezkan eginda, eta orduan, lehenko blokea guztiz jandezue, hasi que orain jarriko lehenko blokearen bideoa. Lehenko blokearen bideoa da, maratoiaren hasierako urtetako bideoa. Eta, bueno, orduan, orain jarriko dizuet bideo hori. Hemen, bale? Eta bideoa. Oso ongi, ikus dezagun. Eta hasierako lanak berdinduta, abentura berri bat. Udala, elkarteak eta herria batera, plazan euskaraz 40 ordu zaritzeko erronka. Eta guatzen naiz, Agus Mujika behitu ziala. Iñaki idea bazekat ez dakize, eta etorriai etxea, eta gauza bat azaldu berriak. Entzun nuen, bazegoela kazetari bat, Londreseko, Londoneko irrati batean, egon zala izketan 40 ordu etenik gabe. Eta ideia hartuta, zonek, igual ideia hori. Zekan, sukaldeko mailean, hasi zitzaidan papertxuri batean marrazten, oholtza bat, eta egin behar deu, kristona egin behar deu Iñaki, hemen ingo deu oholtza bat jarri, kanpin den daba gainean, batzu abesten pasako deu, ez dakize matordu, eta gero ikusiko deu, jendearekin elkarrizketatu, eta kristona izangoa, zean horrek kristona efektu egin gogu, eta horrelako ideekin hasitzen, ez? Plazan ipin, iboltza gainean, kanpin batean, eta halako erronka gine esantzekoa. Honen arazoiak, hemen ari garen, honen arazoiak, pixka maratoiaren arazoiak. Hemen aurkitu gera 8 bat, eta gure erretoa da 40 ordu baietz euskeraz. Lehenengo baldintza dela, partaide guztian lasartarrak izan behar dutela. Mikrofono honek ezin du isilik egon 5 minutuz baina gehiagoz. Betiko 8 partaide hauek, hemen godian gauden 8 hauek, ezin dugula ezertarako oholtza hontatek aldegin. Entzuten den musika guztia bertan joa da. Eta azkena eta seigarrena eta noski garrantzitsuena da Lasarte herria den herria bezalako izan da hala eta guztiz ere, espero dugu hemendik 1000 persona baina gehiago pasatzea. 40 ordutan, euskeraz, plazan, kalean, aritzearen erronka. Eta guk betetzen baldin genuen, ia nork jasotzen zuen beste bere herrian edo egiteko. Jendearen aurrean, holtza baten gainean, tontokeriak eginez, zein gauza serioak eginez, elkarren eskutikan lotuta ateratzea ideologia ezberdineko jendea, hori orain ematen du erraza dala, baino etzen bat ere erraza. Eta gauza asko sartu behar izan ziren hor kajoiaren barruan, eta gauza batzu asko utzi behar izan ziren hor albo batera hori aurrera ateratzeko. Baliabideak udala jarri zituen, eta udala bakarrik jarri zitzaken olakoak, baina aldi berian udala bakarrik ezin zuen. Gizarteratzeko hori dena behartzean herri mugimenduak eta behartzean elkarteak. Eta hori fusio hori egin zen, maila operatiboa, baina nik uste balore handiagoa daukala maila sakonago batean. Nola batean pixka bat lortu zalako lehendabiziko hasikin hori, gero gure egiteko modu bat izan dena, ez? Presupuesto minimo batekin, baina benetako baliabideak zira, gogoa, jendea, partaidetza, ikeragarria izan zen. Jendeen aldetik, bai eskolak, erakunde guztiak, elkarte gastronomikoa. Lehendabiziko maratoi hartan, guretzako benetako erronka zen, 40 ordutan, euskeraz, baritzeak eta horrek nolabait plazan eragina eta azalpena eta bihartzuena azaldu, ez? Ikaragarri eman gendun, dena jarri gendun, baina jaso ere bai, jaso ere ikaragarri, nik uste oso sensazio honekin bukatu gendula, zerbait desberdina eta zentzua emate ziona egin gendula, oso jende diferentea
elkarrekin lanean aritu izana. Eta geroa, ja esperientzia gehiagorekin eta zekin, nik uste bihurtu dela, Lasartek gaur duen festarik handienean. Geroztikan maratoiaren leloak, esan bezala aldarrekapenetik poesiara eman zuten pausua, ez? Bihotzetik plazara korritzeko modukoa, beste lelo alaiagoak ziren, eta maratoiak beti bukatu izan dira euforia batean, ez? 8 kide guzti, bakoitzak bere bizipena kontatuta, eta orduan bukatzen genuen, bihartik aurrera denok euskara zingo dugu Lasarte horia. Eta errealitatea zen, hurrengo eguna iristen zala, astelena, eta berriro ere Lasarterako egunerokotasuna gazteleraz zala, ez? Planteatu den berrogei eguneko erronka hau, baina da, etorri behar zuen gaia. Euskararen maratoiakan balore zentrala da, euskararen alde posizionatzen den edozein, parte egitera eta parte izatera gonbidatzen da, alde batetik hori, eta beste alde batetikan zentroan dagona hizkuntza da. Ideologia, pentsakera, adin, gauza desberdin asko osatuta dago gizartea, baina zentroan hizkuntz komunitatea dago eta hizkuntza dago. Eta hori ez du inork monopolizatzen ideologikoki edo partidu aldetik. Eta hori hain simple ematen duna, gero jabetzezea beste toki askotan, ez dela lortu edo erdizka lortu dela, eta nik uste maratoiak hori oso simbolizatzen dula. Bale, hori zan hasierako maratoiko urteen eta laurpentsoa. Nahi nuen bideo hori jarri, pixka bat ikusteko, batzuntzako bideo hori gabe azteko ezialako existituko oroitzapen edo, momentu horiek. Ni segurazki hor lehengotan txikian nintzen, baina hori. Oso urrun eta inkonstiente bezala dauzkat, ez? Eta orduan, politia iruditzen zitzaidan, pixkat nundikan datorren ikusteko. Eta, nola jundia, badago bideoan zati bat, eta horregatik nahi nuen bideoa jarri lehenago, aipatzen dula nola lemak jundian aldatzen. Nola hasieran zeukaten desafiarekin edo borrokarekin edo ezakit, ez? Pixka bat, berrogei ordu baietz, eta zer, tal. Eta nola juntzian aldatzen, eta nahi nun horri buruz hitz egin. Eta orduan, galdera zen, zein dira maratoiaren helburuak nola jundia aldatzen? Herriarekin eta guztiarekin batera, ez? Pixka bat. Nahizuna, Josemari zuko, nik berdintain. Nik labur azalduko, bazu. Josemari bideon azaldu dunan arira, hasierako leloak baiziala, pixka derronkakin, erronka zertzela hoi zeukatenak, ea lortuko deun, pixkat erronka zea hortatik, gero behin ikusi zanean, maratoi bat baino gehiago indakoan, helburu horiek lorgarriak ziala, eta ja nolabait bermatuta zehola, 40 ordu horiek euskara zitea, 40 ordu horiek betetzea nolabait bermatuta zehola, orduan Josemarik esan duen bezala, leloa aldatzen hasi izan, eta lortu deu, eta pixkat, leloa pixkat aldatzen. Hortikan gero juntzan, korritzeko modukoa, eta pixkat festagiro gehiago, lortu deu, eta ukazen ospatzea, pixkat horrekin lotuta, poesiare ipatu du Josemari, eta baitare poesiare sartu genuen, eta gero eta baitare bideoan azaldunan horren arira, azkeneko leloa izan zen irten armairutik, eta nik uste gehiago da lotuta hau bizi belarri prest bi perfil horiekin ere. Ze maratoi hartan euskeraldian nolabaiteko ensaio hori ere intzan, Lasarte horian, lehenengo aldiz, eta hau biziek dakaten garrantzia kendu gabe, nolabaite belarri prestei ere eman aiztaien nolabaiteko indarra. Eta irten armairutik pixkat lelo horrekin zeon lotuta. Erronka bat zegoen, lortu dugu, beste festagiroa ere badaukagu, baina bain pixkat gehioragoaz, ez? Festagiroa lortu dugu, bain beste zerbait eskatzeigu gorputzak, esango dugu. Eta orduan, irten armairutik gehiago zen, belarri prestoiei, nolabait animatu arazteko, lotxak alde batea utzi, eta armairutik irtetera animatzeko, pixkat hortikan. Gainera hor, gure herriaren kasu konkretuan, segurazki gure herria euskaldunduko bada gaur egun,
gaur egun garrantzi oso handia dukate Belarriprest figura dutenek. Osea, hori gabe imposible dalako gure herria euskalduntzea. Osea, baude beste herri batzuk, beste euskalduntze maila batzuk, bueno, nahi ezun bezala ditu, gure herriko realitatea hori da. Gure herriko realitatean Belarriprestek kriston garrantzia dukat, eta orduan, bai. Hori da, eta hortaz kontziente izan da, bueno, pixkat, hoiei ere, behaiek merezi duten lekua eman, eta pixkat hoize. Bai, lehen aipatu dut, garai hartan aurren 80%ak aereduan ikasten zuela. Horrek esan nahi du, ez aurroiek, ez da haien familiek ere, ez zaukatela euskara bere ganatuta, ez da? Eta horrek asko zailtzen zuen euskaren erabilera kalean eta eguneroko bizitzan, ez? Gerora, egoera hori aldatzen joan da, eta gaur egun Lasarteako haur guztiek ikasten duten ereduan. Eta bideo honetan, asko izan dira, euskararen jabe egin direnak, eta gutxienik ulertzeko modu batean daudenak, ez? Eta orduan, alde horretatik, esan behar da, Euskararen maratoian, mundu guztiak, leheno hor bideoan esan den bezala, Euskararen alde dagoen mundu guztiak parte hartzeko aukera duela, eta egia da horrela izan dela. Maratoian aurrentzat, nerabentzat, gaztentzat, gurasoentzat, familientzat, helduentzat, aitona-amonentzat, zaharrentzat, denontzako aukera eskaintzen da, nahiko ondo zatitu da dago bere gitaragua, hasiera solemne bat, frakez jantzita, udaletxetik plazara abiatuta, horko eskultura hori eskutan dugula, bi harri banatuta, baino nolabaiteko gerriko batekin elkartuta, eta hasierako agurra, bertso, gietorri horren ondotik, badatoz, adibidez, jubilatuak, herrikoak, bere gimnasia saioa eginez, txilipituaren doinuarekin, eskua gora, eskua bera, eta berarik eta oinarrizko horiek eginez, eta gero denetareko ekintzak, ikastetxetako haur guztiak, euskaltegietakoak, larun bat arratsaldean gazte kuadrillak, ginkanak, antzerki, musika eskolako ikasleak, kirol taldetakoak, gauean ja da parranda, da showa, jaialdia, mozorroa, antzerkia, kabareta, eta hasierak urtetan gau pasa ere egiten zen, baina gero horrek eraman gaituen beste modu batera jokatzea, gau pasatan gertatzen din horretatik. Igande goizean azoka, pilota partiduak, erronkak, adibidez, andatzara hilo eta jetxi pertsona bat zaldiz, bestea korrika, bestea bizikleta gainean, edo buruntzamen dira, bere, zenbat metro ditu, 200 eta piko metro, ez da, zenbat aldiz hilota joan, etorri, ez da, zenbat txanda eginez, Everestera hilo bagina bezala ingenun, 8.848 metro lortuta. Denetariko jarduerak, ekintzak, ikuskizunak, parte hartzeak, adin guztietakoak, eta, herri oso bat hor parte hartuz, ez? Baina egia da, aipatu dugun bezala, Lasarte horiaren egunerokotasuna etzala maratoiagatik ere aldatzen. Eta hor, etorri zanera hausnarketa poliki-poliki, pentsatuz euskararen erabilera areagotzeko egunerokotasunean behar zirela euskararentzako espazioak, ez? Txakun sortu zen orduan, handik 2 urtera edo, 88an edo, euskara talde bat, baina zabala, prozeso baten ondorioz egina, Lasartea barroskaldondu dezagun euskara taldea, izen aktivista horretatik jakunera pasaginan, poesia, beste zabaltasun bat, eta orduan euskara taldearekin batera gerora etorri zen bertso eskola, antzerkita dantza eskola kukuka, lehendikan ere erketzen bat zegoen, gero plaza dantza kalera dantzak atereaz, gaur egun literatur txokoa daukagu, batuka taldeare euskeraz, ipar martxare sortu da euskeraz, solaskide, umeentzako, gazteentzako, ludoteka, gazte kluba, faktoria, kuadriategi, ekintza guztik. Gerora urte desentetan garatu dira esparru asko, ekimen asko,
egunerokotasunean euskaraz egin ahal izateko, eta horrek bermatu du pues, pertsona euskaldun askorentzat gunea komunidadetik euskaraz egin ahal izateko. Eta horrek eragina izan zuen euskaren erabileran ere kalean, ez? Pues, 10%tik 20% bikoiztu zen erabilera hori, esan bezala belaunaldi berriak etorri zian, kanpotik ere jendea etorri zen bizitzera Lasarteara, eta gaur egungo herria ez da orain dela 40 urtekoa. Herri nik esango nuke politagoa garela, euskaldunagoa garela, eta alde horretatik beste bizikidetza bat dago, ez? Lasarte horian, beste edertasun bat, zorionez. Bai. Gainera, nik hor remarkatzen dut askot, naiz horren oso militantea, superinteresgarria iruditzen zait, herri erdaldun batean, kriston eskaintza pila eta super ezberdina egotea euskeraz. Eta euskalduntzeko mekanismoa edo, ez, jendea euskara erakartzeko mekanismoa izatea, kriston eskaintza zabala, mila gauza egiteko, eta gauza guzti horiek euskeraz funtzionatzea, eta iruditzen zait, oza, naiz oso fana lasarteko ereduarena, nahi balen bazaio lasarteko eredua daitu horri. Bai, nire erabat nago, Aurreko batean komentatzen genuna, gure generaziokoak ezagitela zenbataino gehan kostiente dakagun aukera hoitaz, eta dakagun altxor hortaz, eta horratzean, esan nun bezala, daon lana, ez? Mandala urte batzutako egoera guk ez dugu bizitu izan, orduan txikitatik jaso deuna izan da, edozein eskolaz kanpoko ekintza euskera ziteko aukera, eta horratzean hori lortu alizateko egondan lana, eta lehenagoko urte gris horiek, nolabaite hortxe gelditu iala aztuta, eta hoi, gure generaziako bere nolabaite balore eman bardiugula horri, eta horri esker inguru euskalduneko familiakoa izan, edo ez, hori aipatze genula, horri esker harremandu gehan bezala, eta kasu honetan euskera oinarri hartuta. Bai. Lasarte ezagutzen ez dunarentzako, Euskal Herrian baudela herri gehiago lakoak, baina lasarte ezagutzen ez dunarentzako superroikoa da, eta familia askotan gertatu da, familia baitare gertatu da, ni izatea euskeraz, lehengo generazioa euskeraz hitz egiten duna naturaltasunez. Eta hori da, superroikoa gure herrian. Eta hori gertatu da gehien bat, sortu dialako kondizio batzuk egin dutenak, jendea naturalki jutea euskerara, nahiz eta agian bere etxeko hizkuntza ez izan. Hori iruditzen zait superpotentea. Bai, eta... Euskal Herri mailan hori aizialdian, askotan konparatzen da, jendea situatzeko baldin badago norbait ezan Lasartekoa, dragoibolarekin, dragoibolaren fenomeno antzeko bat, dragoibola derrepente ezan molatzen zuna, eta gainera zegoen euskeraz, da orduan horrek egintzun euskerak prestigio bat irabaztea. Antzeko... Bai, nik uste de gainera, batetikan Lasarte horian beharra sentitzen genula lako zerbait egiteko, ez? Gaur egun Ipar Euskal Herrian, adibidez, sentitzen den behar hori bezalakoa, ez? Eta horrek eragiten du, badidez Ipar Euskal Herrian, euskara ofiziala ez den eremuan ere, horrela esatea ere, beha nola gauden, ikasleak mobilizatzen ari dira. Zertarako eta brebeta, nolabait, azterketak euskeraz izan ahal izateko, ez? Eta egunerokotasunean bizi ahal izateko euskeraz, ez? Eta Nafarroako egoera ere, badakigu zein den, zonaldeak ditu, eskubideak urratuta, ez? Euskara bigarren mailako, nun eta Linguru Nabarroren herrian, eta horrek beti pizten du, pizka bat, ez daukazun horren alde lan egiteko grina, ez? Lasarte horian egoera hori zan, eta egia da, oraindik orain ere, eta ikusten dugu, orain aldian, juzgadoetatik eta politikantzatik, eta askotan euskara beak jasaten dituen erasoak, eta ikusten dugu ere beharra badagoela, baina egia da ere erosotasun batetan ere, pizkaten hori garela, azken Baskongadetan diot, batez ere, Euskadi Erkidego Autonomoan,
Eta beti dagoela beharra txisparena eta hori ez, gaur egun lehen bezala. Baina lasarte horian hori sentitu genuen, hori egin genuen, eta gerora beti egondu da hausnarketa puntu hori ez. Txakun euskara taldea sortu zen, bertso eskola, oin dela 25 urtetik gora, oin dela 20 urte eskasi izango da antzerki eta dantza eskola sortu zala, oin dela 15 urte Xumela koru euskaraz kantatzeko, eta Solaskide, Ipar Martxa, eta plaza dantza, eta ez da egiten bat literatur txokoa, Usu Alberdi deia betero etortzen da, eta ez da egiten bat kontu euskeraz, ez? Eta gerora, enarak esan bezala, hau bizita Belarri Press, eta Euskaraldia. Eta hori, hausnarketaren fruitua da, eta espazio berriak irabaztearen gogoa, eta horrek eraman gaitu, buruari buelta batzuk ematera, eta gauza berriak asmatzera, eta hortan jarraitzen dugu, eta jarraitu beharko dugu, ez? Datozen urte eta belaunaldi luzeetan. Orain, justo, uzten baia zue kuña sartzen, orain hau gaude egiten Twitchen, eta Twitchen adibidez gertatzen den fenomeno bat da, geroz eta jende gehiago erabiltzen du, erdal komunitatea super handia, eta orduan horrek egiten duna da, Euskaldunek erdal komunitatera jotzea. Ze gertatzen da, ezin dira Euskaldunak topatu. Etiketa sistema bat dago, eta dago kanpaina bat, euskararen etiketa lortzeko, euskarak bizibilitatea edukitzeko, ez dauka momentuz, eta horrek egiten duna da, Twitchen sartzen den Euskaldunak, ez topatzea Euskaldunak. Eta esparru digitalarena da, nire ustez, urrengo borroka fronte serioetako bat, geroz eta gehiago bizigealako, bizigea gure realitate fisikoan, baina baita ere bizigea asko interneten, eta iruditzen zait hori dela super borroka fronte handia. Hasi dela pixka bat, hasi da pixka bat pizten, baina oraindikan falta zaio horri pizteko desente. Baina hori, simaz, esan nahi nun, garrantzitsua iruditzen zaitelako urrengo borroka fronteak seinalatzea. Daukat galdera bat pertsonala dana. Eta da, zer suposatzen du maratoiak zuentzako, pertsonalki, zer suposatzen du zuentzako, hori. Alegia, maratoia, hori, zer da zuentzako maratoia? Bueno, nire kasuan, lasarte horiarra izanik, 22 urte nituela parte hartu nuen lehen maratoian, gaur egun 57 dauzkat, beraz, nire bizitza ia osoa, eman dute maratoietan, eta maratoiekin batera, lasarteriako euskalgintzak eman duen ibilbidean, ez? Eta, azkenean, maratoia zari gara eta kanpaina zari gara, baina euskara kanpaina batetik haratago bizimodua da guretzat eta behar du, ez? Eta lasarte horian, eguneroko bizimodu horretan euskararentzat tokia egitea, importantea da guretzat, ez? Oxigenoa da guretzat, ez? Euskarak eman digu komunikatzeko tresna bat, baina baita ere balioak partekatzeko tresna bat, munduan nor sentitzeko modu bat, munduarekin harremantzekoa, komunitate baten parte izatearena, eta esan bezala, helburu eta amets batzuk partekatzearena. Eta lasarte horian, bide horretan, maratoiak funtzio oso garrantzitsua izan du, ez? Esan bezala, herri ia osoa baltzen duelako bere baitan, eta haubiziak, Belarri Prestak, bihotz goxoak, denak batzen gaitu, eta euskarak behar du batasunatik, behar du erdigunea lortzea, eta denona izatea, eta denontzat izatea, ez? Hortan lan asko daukagu, egia da, estado plurinazional batetan bizi garela, baina, konstituzioa berak esaten du, gaztelera, ikasteko beharrezkoa dan bezala, euskara eskubide bat besterik ez dela, ez? Orduan, bigarren mailako ere bagara gure herrian, eta horrek eramaten gaitu, izokinen moduan, korrontaren kontra, saltoka eta igerian ibiltzera, ez? Eta
eta hor dauzkagu ere epaitegietatik datozen erabakiak, eta plurilacionalak izan arren, telebistetako kate gehientsuenak gaztelera utzez izatera, eta azkenean euskarak ez eta pauso bat eman, edo bi eman, eta aurrera egin, pues, inguru guztiak ere bere pausoak ematen ditu ere, eta bizi dugun globalizazio honen barruan, pues, etengabeko borroka batean bizi gara, ez? Bizi irauteko, aurrera egiteko, hazteko eta arnasa ukitzeko herri bezala eta munduari geure kolorea eta gure izaeratik aberastasun bat emateko. Eta, bueno, pues esan bezala horren barruan, maratoia importantea da Lasarte horrentzat, erdigunean jartzen duelako euskara inguruan batzen garelako pentsaera, genero, adin eta izaera ezberdindako pertsona guztiak, eta hori beharrezkoa zaigulako. Eta Lasartorian harro gaude horretaz, harro gaude ekimen horiek aurrera atera izanaz, eta eredu baten izateagatik, ez, gainontzeko herri askorentzat. Orduan, maratoia zer da guretzat? Pues gure bizitzetan, pues, ezinbestekoa da zerbait oxigenoa. Bai, ni ere ados, nik esan barrun maratoia dela pixkat pila kargatze bat, ez? Lau urtetik behin, bapatian pila kargatze ditugu, bukatze bolako, Jose Marik lehen esan duen bezala, olako euforia egoera baten, baina esan duen bezala, gero horrek nola baiteko segida eskatze zigun ere, ez? Gorputzak ere eskatze zigula, eta orduan, urrengo maratoia bitarte, jarraitzeula horrek ere presente, hau bizioela horri prest egitasmoakin, edo aipatitugun beste 1000 plataformetan. Baina geho berriz dela urtetik behin, atorrela berriro ere euskara maratoia, berriz denak ere pilak kargatzeko. Eta gero, bai aipatu baita ere, maratoi batetik besterako 4 urte tarte hoitan ere, aipatitugun talde guztiek lanian jarraitzeutela. Eta dela nola baiteko elkar elikatze bat, ez? Euskara maratoiak talde horiek nola baite indartzeitu, borobiltzeitu, ez, ematen die, baina Liberian talde horiek ere horiek gabe maratoia ez da ezer, ez? Esan nahi, maratoiko 40 orduak nolabait bete behar dira. Eta hor atzian daun lana Lasarte hori atar guzti egiteuten lana da. Eta hor 40 ordu hoitan Okendo plaza Eskubidezker Goitibera beteta eotean fruitu hori, ez, talde guzti hori esker ere badala. Ordu nik uste dela, bai herritarrontzat, bai talde horientzat, eta noski euskerantzat, badala, puztutzeko momentua, 40 ordu horiek. Bukatzituzu 40 ordu eta zade hemen. Eta orduan, urte guzti horietan, zaiatzea hemengoa mantentzen. Eta batzutan jetxiko da, batzutan igoko da, batzutan igual, maratoiko oroitzapen batek eta berriz, olako lagin batek berriz subidoi emango dizu, ez, olako zeak, baina bai netzako da hoxe, pilak kargatze bat. Bai, gainera, niretzako ere, subidoiarekin erlazionatzen nun, niretzako maratoia Lasarteko euskaltzaleon euforia momentua. Porque alde batetik baita ere simbolizatzen du nolabait plaza hartzea, ez? Herriaren zentroan egotea euskera, ez? Esan nahi dut, que horrek igual denborarekin galdu du simbolismoa edo, baina horrek hasierako momentu batean, joder, kolega, herriko plaza izea hartzen euskera gutxean, esan nahi dut, hori dela, Eta bai, niretzako, hau prestatzen egon nahi zenean, bideo batzu dauzkat prestatuta eta hori, eta noizadan behin saltatzen zuten bideoek, eta kriston subidoi ematen ziaten bideoek, disparatzen dizkizuten oroitzapenengatik, disparatzen dizuten guztiagatik, ez? Da, bai. De hecho, orain, neukan pentsatua jartzea bigarren bideoa, dauzkat 3 bideo, bale? Orain jarrikoet, bigarren bideoa izango dela, bigarren bideoa da aterazan itxialdian, eta izan zan, berez, 10. edizioa izan bartzan 2020an, ez? Eta pandemiagatik atzeratu da. Eta orduan, egintzan bideo bat, pandemia erdian, pixka bat, jendeari bizipoze emateko baitare, eta,
maratoi hemen dago, ez, esateko. Eta orduan, bideo hori jarrikoet, a ber, aurkitzen duten, bideo bakarrik, vale? Bai, horren arira esan, ja, 2 urtez atzeratu dala 10. maratoia, ez? 2020an behar zuen, 2021an, eta ea 2022an egiten dugu. Hori da. Eta, bueno, jarriko izuet bideoa, eta gero gatoz bueltan. ¡Aupa lasarte horia! ¡Aupa maratoia! Berrogei ordu baietz izan zen lena. Baietz berrogei ordu herri zurrena. Berrogei ordu errex hirugarrena. Euskaraz gozatzeko gai bat daukagu. Euskara goxatzeko batu garagu. Ta kolorezko herri baten antzadu. Baten antzadu. Amarratzamar dantzan elkar hartuta. Urrian zehar bihurri bihurtuta. Amar gehiago da zure zenbatuta. Berrogei ordu gogoz igaroz gero. Ta zerra eskuragai da egunero. Bero, bero euskaraz, orain ta gero. Festa hau korritzeko modukoa da. Bihotzetik atera dugu plazara. Azkenik armairutik geu irten gara. Geu irten gara. Amarratzamar dantzan elkar hartuta. Urrian zehar bihurri bihurtuta. Amar gehiago da zure zenbatuta. Amarratzamar! Guazen. Badator! 10. maratoia! Gogoratu! Urriaren 17an eta 18an izango da. Orain, etxeko hizkuntza ohiturei astindu bat emateko aprobetxatuko dugu. Etxealditik, euskaraldira. Sentitu, prestatu, eta egin! Girotzeko, bi lantxo, lehen da bizikoa margotu puntu handi bat eta jarri zuen etxeko balkoian edo leioan. Eta bigarrena dantzatu dantza ubera, zuen etxekoekin zuen erara eta zabaldu lagunei. Maiatzaren 3an, txaloen ostean, 8:05, 8:10, deno batera dantzatuko dugu balkoietan. ¡Ánimo denoi! Bueno, lasarte horia! Vale. Bueno, uste bideoekin badoala jendea pixka bat kaptatzen ideia, ez badu inoiz ezagutu maratoia, umore puntua eta bastante garrantzitsua dela. Zein da zuen maratoiko oroitzapen kuriosoena? Zer da gertatu zaizuen edo, bueno, gogoratzen dez, horla berezi gogoratzen dezuen? Bueno, nik aurreko batean kontatu nun da, berriro kontatuko. Mila momentu bizitzan ditugu euskara maratoiak egin zorionez, baina hola kariño bereziakin goatzeten momentua da, Zabaletatik kuadriatxo bat irrintzileiak eta antolatzen hasi ginenekoa. Rosakin elkartu ginen Zabaletan, ezakizen bat, ostirala txaldero, eta, bueno, zehoze gure aldetik ere, atejok etorri zian, goatzen naiz, beti iten dan bezala, gure Zabaleta auzolanea edo, pentsatzen momentu hortan,
ea zeo zer gure aldetik edo ingo ote genuken. Eta gukiteko gogoa genunez, ez genekin zer, eta otu zitzaigun, irrintzi lehiaketa bat. Eta orduan, hortaren saiatzen hasi ginean, eta, hori izan zen gure aportazioa euskeran maratoiai, ez? Eta, izan zen Zabaletako ume gaztiak elkartzeko aitzaki bat, ostiralero, baitare euskeraz elkartzeko aitzaki bat, ez, irakasle euskaldun batekin, irrintzia dela hostia botatzen dakin emakume puska batekin, eta hoxe izan zen gure aportazio txikia euskeran maratoiei, jun, eta inoiz irrintzia botatzen etekiten 5 urteko mukizu batzuk, irrintzi bota ganitula, eta kitxo. Eta kizatik, beste 1000 momentu aipatu itzaketen arren, momentuei eia bereziki, kariño bereziakin goatzetela. Bai, eta nire aldetik esango nuke, orain dela 35 urte, Euskararen maratoia hasi zenean, zeudela gaur egun dauden bitarteko teknikoak, teknologia hau, ez da telefono mobilik etxe hon, ez da ordenagailurik, ez da hau dena, ez? Eta berdin bitarteko aldetik, ez? Gaur egun karpa handi bat jartzen da, denak estalpean gaude, gura ditxarra inezkeo babestuta, sekulako ekipoa jartzen da, bai baflena, bai argiena, pantaila erraldoia, bide bat proiektatzen dira, nazioarteko gainontzeko lasartoriarrekin kontaktatzen dugu. Alde horretan asko egin du aurrera. Baina garai bat zegoen, nun estalerik gabe aritzen ginen, eta ni gogoan dut, aurren bazkaria, larunbat eguardian zegoela, halako batean, euri ja hasi zuen, dena bustitzen hasi zen, eta lasartoriar bat, kamioilaria bera, joan zen bere traileraren bila, ekarri zuen trailera Okendo plazara, han aparkatu zuen, traileraren lona, nolabait gora botasun alde batetik, eta hor sartu zian ume guztik trailer horren kamioi barruan, eta bazkaldu ahal izan zuten. Orduan, maratoia hori ere bazan improvisazioa, zuan zinean bazkaltzen igual, zenara, eta orduan improvisazioa eta herritarren borondatea eta auzolana, zerbait behar zenean, bate joan nahizu, nik kamioia daukat, hartu ekarri puinpan eta denakan goxo, bazkaltzen han barruan, ez? Eta, izan zen magikoa, eta ura bezala, alako behar askori eman zaizkion irten bideak, izan dira magikoak eta herritarren implikazioarekin. Oida, bakoitzak dakanetik. Eske bi adibidea dira hoixe, bakoitzak dakanetik, beti dakazulako nolaiteko beharra, zehose aportatzeko, bakoitzak dakan hortatik. Hoixe da maratoia. Bai. Gainera uste horrek herrian eukidula bastanteko garrantzia, esan nahi, bastante ondo herrian egon dela jende pila bat, altzuna egindula 5.000 mobidea aurrera ateralizateko. Dala oso, gure herrian oso txertatu dagoen izateko modu bat. Leheno aipatu duen arak, ez? Euskararentzat espazio asko sortu dira, antzerkia, dantza, kantua, eta hori dela eta gaur egun ere asko zerrazagoa da den antolatzea. Jendea asko oso prestatuta dago, jende gaztea daukagu, ohituta dagoena, holtza gainean egoten, kantatzen, dantzatzen, komunikatzen, adirazten, bizate lotxa galduta daukana ere, harremanetarako, eta orduan horrek asko errazten du dena, eta jende asko dago, jarrerarekin parte hartzeko, eta komunikatzeko, eta dozein gauza egiteko, ez? Asko aldatu da herria zentzu horretan, zorionez, eta ea horrela jarraitzen duen aldatzen. Hemen neukan galdera bat, ez dakit, aurreko saiakeran egin genunean ez dakit, oso ondo nola aterazan, baina, galdera zan, denbora asko da lehen maratoitik. Herria asko aldatu da. Badukazu memorian 10. maratoia ikusten postuko litzatekenik? Hau zan, pixka bat, eske maratoiak urte asko, maratoia izan da urte askotako prozesu bat. Eta orduan, galdera honekin nahi nuna zan, pixkat gogoratu,
bere garaian lan egin duen eta gaur ez dagoen jendea eta guztiri pixka bat. Maratoiaren memoria. Bai, ni batez ere, lehendabiziko bideoan proiektatu duzunean, hor bate baino gehiago esan du, orain dela 35 urte, etzala bat ere, erraza orduan zeuden ezberdintasun ideologikoak alde batera utzi eta elkarrekin zerbait egitea. Eta aposto hura egin zen beharra ikusten zelako. Niri iruditzen zait gaur egun ere horren beharrean gaudela, ez? Globalizazioa dala eta bueno, pues gaur egun pues ikusten ari gara erabileran ere eragina izaten ari dala, ez? Globalizazio hori, ez? Eta ez bakarrik Euskal Herrian, Katalunian, Galizian, beste herrialdetan, pues beharrare badaukagu berriro elkartu, berriro euskara erdigunean jarri eta Lasarte horian herri mailan egin behar dugun bezala eta gainontzeko herrietan, Euskal Herrian pues jokatu behar dugula pues estatu bat bezala, ez? Eta estatu mailako pakto bat egin behar dugu. Pues hasi alderdi politikoetatik, administrazioekin jarraitu, herri eragileak, hezkuntza mundua, ikastetxeak, familiak, komunitateak bat egin behar du, nolabait euskara erdigunean jartzeko eta euskarak bere baitan dituen balioak erdigunean jartzeko eta berriro ere olatu bat sortzeko. Eta olatua beharrezkoa da, bestela, pues, bueno, pizkat goxo, baina pizkat maldan bera guazenako, ez? Eta nik horren beharra sentitzen dut orain ere, eta gogoan, pues, izango nituzke, pues, garai haietan, sorrera haietan, zeuden pertsonak, eta zeudezki horietako batzuk, dagoeneko gure artean ez daudenak, ez? Eta hori dauzkat gogoan, gure artetik joan zaizkigunak, baina gogoan dauzkat ere bai etortzeko direnak, ez? Eta jaiotzeko direnak, eta horien gandik ere egin behar dugu lan, eta gugatik, batez ere, gaur egun hemen biziri gauden ongatik, eta euskaraz bizi nahi dugun ongatik, ez? Hori aukera erreal normalizatu bat izan dadin. Zuk zerbait gehitzeko, Enara? Ez, borobil. Vale. Eske justo urrengo, bueno, aipatu nahi nun gauza bat, Enarekin hitz egiten zurekin hitz egiten esaten zenuna, eta zan, maratoian badagola jendea, maratoia jendeak askotan zortzikoterekin identifikatzen dula, baina gero badagola zortzikotetik aparte, badagola jende asko ez dana ikusten, eta agian ez dana rekonozitzen, ez? Zortzikotetik aparte, eta horren inguruan egon ginen hitz egiten, nahi bali mazu hitz egin horri buruz? Bai, beti aipatzean gaioa da, baina zortzikotea da nola baite horroltza gainean ikusten dian zortzi pertsona horiek, baina horratzean itzalian daun lana, benetan, txalatzeko moduko dela eta aipatzeko moduko dela, ez? Euskara maratoia pixkat antolatzeko udala eta txakun jartzea nola baita eskutik helduta, eta bai txakunen aldetik eta bai udala aldetik lantalde hortan lanian aitzeian aipatu nahiko nituzke, batetik. Gero herrigintzan euskeran inguruan ere pixkat euskera eragile talde desente daude, aipatu ditugu itako hainbat, eta hoiek ere iteutela ikeragarrizko lana hau dena posible izateko, eta gero baita ere, hortik bilera hoietatik, edo, pixkat nukleo hortatikan ere, beti guten dela, saiatzen dela behintzat, herriko eragile guztingana ate joka jotzen. Hortan saiakera bai egiten dela, eta hori danetzako ikeragarri baloratu beharreko zerbait. Beti juten gala nola baita ate joka, eta jasotzen den erantzuna ere beti dela, orokorrean hain ona, hori ere baita ere eskertzeko moduko dela, orduan, lehen esan detena, ez? Itzalian dagoela lan pilo bat, baloratu beharrekoa, eta benetan, ez dakit, azpimarratzeko modukoa, eta estatu bat diteko modukoa, eta gero, baita ere jasotzen duen erantzuna, herritar, talde, herrigile, edo norbanakoen aldetik. Euskaren maratoiaren hasierako bileretatik ona jundia helburu asko betetzen. Eta
orain, gaude beste puntu oso ezberdin batean, ez? Azken, beratzigarren maratoiak pixka bat simbolizatu zuen aldaketa hori. Zein dia hemendik aurrea dauzkagun helburuak? Zein dia hemendik aurrea Lasarteko euskaltzaleok edo, Lasartek herri bezala dituen helburuak edo maratoiak dituen helburuak? Mira, lehen aipatu ditugu guretzat ze momentuak izan dian bereziak, ez? Eta ni gogoan dut, azkeneko maratoian 9. adibidez, Lasarterako etxe guztietako txirrinak, timbreak, ateak joen dituela. Hor talde pila bat egin zirela, petoa jantzi, poltsa hartu eskutan, eta etxe herri osoa pasatu zen, eta herritar guztiengana iritsi ginen, denei gonbitea eginez, aho bizi berariprest izan zitezen, ez? Eta sekulako ekimena izan zen, mobilizazio ikaragarri bat suposatu zuena, eta gerora, egia da, aho bizi berariprest horri helduta, eta euskaraldiari helduta, eta horten ere berriro izango da euskaraldia, pues hortikan dator pizkate erronka, ez? Euskaraldiaren aritik, nolabait, ariak sortu, euskararentzat esparru berriak sortu, esparruak irabazi, eta egunerokotasunean gai izatea euskaraz bizitzeko eta euskarari eusteko. Hau bizi desiente gaude, baina belarriprest are gehiago. Eta komunidadetik abiatu behar dugu, komunidadeak ematen dizulako talde indarra eta perspektiba zabal hori, baina gero horrek eraman behar gaitu ere bakarka, hau bizi rol hori eta belarriprest rol hori aurrera. Eta ni egunerokotasunean saiatzen naiz horretan, eta frogatuta daukat, gutxienik 3 pertsonetatik 2 jarraitzen diatela euskaraz aritzen natzaienean, naiz eta haiek lehendabiziko hitza gazteleraz egin. Eta nik uste dut, ariketa hori denok egingo bagenu, euskaraz dakigun guztiok eta aho bizi garenok, euskararen erabilerak hori ingo lukela. Eta datozen erronkak hortiz datoz, ez? Hasi gara hitz egiten, hasierako maratoiak erronka izan zirela, gero etorri zala gehiago poesia eta festa eta zabalkundea, eta nik esango nuke gaur egun biak dituela. Baduela festatik eta laitasunatik eta denon parte hartzeagatik, baina hortik aratago ere badaukala erronkatik. Eta erronka berria dauzkagu aurrean, bai Lasartorian, bai Euskal Herri osoan, eta horiek markatuko dituzte datozen maratoiak ere, nik uste dut. Eta Euskal Herria dituen erronka. Ni gehitzeko 2 gauza txikit, baina ia esan horiekin lotuta. Herri mailan helburu bezala jarriko nuke, maratoiai esker, esango dut igual, nolabait saretu diala oain arte, igual, esparru berdinan lanin, baina inoiz saretu etzian taldeak, nolabait. Eta Armiarmasare hoia, talde hoiekin osatuta dagola, pandemia goeragatik eta euskara maratoia pixka luzatze asunto honekin, nire esperantza dela Armiarmasare horiek ez puskatu izana. Eta pixkat hor eskutik helduta aurrea jarraitza. Hoxe markatuko nuke helburu bezala, eta gobestetik, eta baitarea Jose Marik esan dunan arira, eta pixkat norbanako bezala, bakoitzak hartu dezaken konpromezu mailei buruz hausnarketa txikiak egin, egunerokoan ze aldatu dezakegun, eta pixkat kostiente izan, benetan gure realidadea zein dan, eta ze pauso txiki, ze eskailera txiki igoitzak egun, norbanako bezala, egoerak hobera indezan. Hoxe. Urte honetan, elkartu zaizkigu korrika, elkartu zaigu maratoia, eta baitare euskaraldia. Hau da, Euskal Herri osoko, gure herriko euskaltzalentzako baitare, noski, eta igual modu berezi batean, maratoia goleako, baina euskaltzaleontzako urtea, ez? Osea, pandemia egoera batetik ateratzen geha, eta, ateratze bidean gaude, eta parean topatzen duguna da euskararen estimulu festa bat, ez? Nola bizi dezue hori?
Bueno, nik esango nuke etxeko lanak pilatuta dauzkagula. Leno enarak esan du, asko kostatzen dela alako ekimenak aurrera ateratzen eta sortzen, herrigintza. Ezkenean herrigintza voluntariotzan dago oinarrituta, lan voluntario horrek eskatzen ditu orduak, eskatzen ditu dedikazioak eta horietatik asko eta asko truk direnak, eta ordu azken bi urte hauek geldirik bat izan dira, eta euskararentzat badakigu, gelditzen zarenean, errekan arraia bezala, gelditzen bazala korrontak eramaten zaitu, eta orduan atzerakada bat bizitu izan du euskalgintzak eta herrigintzak azken bi urte hauetan. Aipatu dituzun hiru festa horiek, maratoia, euskaraldiak, korrika, ezin izan dira burutu, aurre ikusita zeuden bezala, eta, orain pilatu zaizkigu. Eta nola bizitzen ditugu? Bizitzen ditugu ilusio handiarekin, partzatzeko beharrarekin ere, eta gero ni etxeko lan bezala, pilatuta geratu zaizkigun, bizipen guzti horien gandik, eta pizkata atzera egin dugun horretan berriro aurrera egin behar dugulako, Orduan, ea aurrera begira gai garen, nolabait berriro lanari eusteko, lanarekin gozatzeko, indarrak metatzeko, pertsonak euskararen uholde batetan hortan gehitzeko, eta euskarak behar duen normalizazioaren bide horretan sartzeko, ezinbestekoa dira, erronka horiek eta festa horiek, eta hor dena eman behar dugu aurten 2022 honetan, aurrerantzan berriro ere txampa bat ardezago. Ados. Orain, gauza tingoet, eta da, esango diot txatari, nahi badu galderaren bat egiteko, eta bitartean jarrikoet hirugarren bideoa, eta hitz egingo dugu gero hirugarren bideoa. Oso motza da, hirugarren bideoa. A ber, hemen topatzen duten. Preste, hemendik kutxa eta partea, bezan digula, berrion tekniko mila pertsona gurekin daudena, zer egin duzue! Abestia, temazoa. Maratoia simbolizatzen duen, maratoiak dauka kriston soinu banda, baina agian maratoiaren berezkoa ez dan temazo simbolikoena gure herrian. Zer da, esplikatu pixka bat, zer dan? Iliak puntan, ja. Lehenengo, bombo, soinukin bakarrik. Egia esan izan zen hau, nola baiteke improvisabaketa baten ondorio, uste baino beto funtzionatu zuen zerbait, eta geroa ere, erabilera eman geniona. Berez etzan hasierako ideia hau, maratoi bakoitzean, azkeneko maratoitan behintzat, abesti bat sortu da, letra pentsatuta, doinua, grabaketa, koreografia, ez dakit, horratzean kristola nahitea, eta aurten, azkeneko maratoian ere, 9. ala intzan. Baina gero alako batian, maratoiak ere improvisaziotik ere, momentuko zeatik ere asko dulako, agusek burun bazekan zerbait ezin izan zanin, eta orduan musika hau jarri, eta esan zen, moldatuko gara zein godeu, eta improvisatuko, eta zue jarri atzean da jarraitu. Eta orduan, agus izan hori horrian, ikusten den bezala, dantzan erditxorua nahiten, esan duen bezala lotxak alde batea utzita, eta gainontzeko zazpiok ere jarraitu genion atzean, gure lotxak alde batea utzita, itezun berdina imitaduz. Eta orduan, publikoa ere, pixkat jola sortan sartu zen, eta funtzionatu zuen, uste baino 10 aldiz hobeto. Eta hortik aurrera, ordu aldaketetan, edo gaueko lehen Jose Marik izan duen show hoitan, eta junginan sartzen, abesti hau ere, euskeran 9. maratoian parte izango baliz bezala. Eta hartu zuen nolabaiteko dimensio bat, aurretiaz pentsatze, inolare pentsatzez genuna, baino, esan detena, ja bakarrikan lehenengo notak entzutiakin, hiliak punta gartzeizkigun zerbait da, ez maratoien bakarrik, baizik eta Sorgin Jaitan, San Pedrotan, Lasarteko edozein parranda festa gunetan jarri eta
jendia aulkitik altxagatzen zerbait bihurtu dela, eta esan dezuna dela, festa honen beste pila kargatze bat, ez? Hau, azken finean. Dala, beste zertzela bat, beste adibide bat, pila kargatzean horrekin lotuta. Zuk zerbait gehitzeko, Jose Mari? Bueno, pues, ni pizkate esango nuke maratoian ere jende asko elkar ezagutu dugula, ez? Eta bueno, pues, martxan jarri ditugunekin bide berri guztietan ere hala izan da, ez? Eta bueno, pues, aukera eman digu, esan bezala jende berria ezagutzeko, igual lehen biztaz ezagutzen genuena, edo guztu hola buruarekin agurtzen genuena, eta orduan, bueno, pues, balio izan digu lagun berriak egiteko, jendea maitatzeko, eta bueno, herri bezala, pues, herri hobe bat lortzeko, nun bizikidetzak euskararen bidez hartzen du gure bizitzen parte importante bat, eta hori euskarak ere ematen dugu. Ni alde horretan, sentitzen dute asko irabazi dudala ere lasarte horiar bezala, ez? Beste lasarte horiarrekin, eta gaur adibidez, hemen gaude elkarrekin hitz egiten, eta hurrengo maratoian pentsatzen duteneko zu eta ekimen hau eta sare sozialena eta Twitch eta oitzen dituzuen gauza berri hauek, pues horiek izango dutela paper garrantzitsua, berria, eta hor badagoela mundu bat irabazteko dagoena, eta segurazki zuen eskutik etorriko da hori, ez? Eta gu ere izango gara horren testigu, eta horren bide lagun, eta ikasiko dugu, eta jende berria zautuko dugu, pues gaur ari garen bezala. Eta hortan asko aberaztu nahu maratoiak, eta eguneroko bizitzak, ez? Euskaratik eta euskeraz. Neri galderak bukatu zaizkit, nahi balin badazue zerbait, hemen jendeak esaten du ez dituela galdera prestatu, orduan, nahi balin badazue zerbait esan bukatzeko, eta bestela bukatzen dugu, ematen dugu bukatutat. Nik eskerrak eman, elkarrizketa hau iteagatik, batetik, beste plataforma batian, o beste esparru batzutan ere hau zabaltzeko aukera eman izanagatik, eta ez euskara maratoian inguruan bakarrik elkarrizketak, baizik eta eozen gai buruzko elkarrizketak iteagatik, eta hortan ere herrigintzatik eta era bolondrez batian lanian jartuteagatik, eta bestetik, eta, bueno, elkarrizketa euskara maratoia egin lotuta egon da, ezaztuteko, euskara maratoia 2 urte hautan ez dela egin, baina lasai joteko hor dagoela, eta lako batian berriz bueltan eukiko deula, eta ez dala itzali, osea, jendiak euki ez dala hoi bizkat presente, eta piztuta badagola. Eta ni nire aldetikan esango nuke, bizkat munduari begiradatxo bat bota ezkero, ikusiko dugula, espaziontzietan martera joan nahi dugula, baina itxasoak plastikoz beteta dauzkagula, eta bueno, migratzaia dauzkagula itxasoetan itotzen ari direnak, gerra hotxak ere entzuten dira, ez? Europan bertan gaur egun Ukrania dala, eta Rusia dala, eta Estatu Batuak diala, eta bestelakoa diala, eta, bueno, pues horre pantailetan ikusten dugun mundu itxusi hori, ez? Eta egunerokotasunean ere, aipatu dut Mediterraneoa, baina bidasoan ere hil zaizkigu migratzaileak ez itxota, ez? Gure herria bitan zatitzen duen muga hori pasanaian. Eta orduan mundu zuri beltz itxusi horren aurrean, pues, maratoia bezalako ekimen txikiek, eta geure hizkuntza bezalako hizkuntza txikiek, eta geurea bezalako herri txikiek, eta egunerokotasunean egin ditzazkegun gauza txiki horietatik aldatuko dugula mundua eta beste balio batzuekin jantziko dugula, ez? Eta ostadarra zabalduko dala, pues, geurea bezalako hizkuntzek ematen dioten, munduari ematen dioten koloreagatik, ez? Eta beraz, hoize, pues, gonbidatza bertan ikusten izan guztiak, maratoian parte hartzea, eta gure egun bakoitza izan da dira maratoi txiki bat hortan. Kanpainatik haratago bizimodu bat. Eta hortik aldatuko du mundua, eta animo aurrera eta gozatzea. Hauten ere badatorrelako esan bezala, korrika, maratoia eta euskaraldia.
Eta eskerrik asko zuri Eneko, elkar ikusiko dugu maratoian. Bai, hori seguru. Etxatak esaten du mila esker Enara eta Jose Mariri etortzagatik, eta oso interesgarria, eskerrik asko, así que horrela uzten dugu. Espero interesgarri iruditu izana, espero gustora egon izana, eta aurren arte. Hoxe, eta prestaketak aurrera joazen bezala, igual berez elkartuko gea. Tartean sekretotxu batzu kontatzera.